enpresa berriak erakartzeko eta sektore berrietara zabaltzeko gai izan gara. Data center, industria aeroespaziala, biozientziak, Arabako ekonomia, askotarikoa eta berritzailea izatea lortu dugu. Enplegua eta lurraldearen etorkizuna epe irtainean bermatxe dituzten sektorekin. Gure industria eraldatzeko ibilbide horri agria dugu. Berrikuntzatik abiatuta, diversifikazioan aurrera egiteko. Euskal Alderdi Jeltzaleak bakarrik bermatzen du Arabaren etorkizuna industriaren ikuspegitik. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak bakarrik du gure industriak aurrera egiteko moduko ibilbidea, esperientzia eta proiektua.